Ziolan igual, ez? Bueno, eguerdion, hasiko gara Iraia Iturrigiren prentzaurrekoarekin, nahi duzunean, euskaraz egingo dugu prentzaurrekoa. Bueno, Iraia, egunon, zelan aurre ikusten duzu biharko partida eta zelan heltzen dotzezue, animaletik, taldea imaginatzen dut indar berritute zauziela, ez da? Bai, azkenean 3 partidan segida irabasteak konfiantza puntu hori emoten dotzu, eta bueno, taldea ondoa dau, bai fisikoki, bai mentalki, eta nik uste bai joko eta emaitzaldetik ere. Zeintzuk dira Eibarren indarguneak eta zerekin uki behar duzue kontuz, edo zer egin behar dugu Atletikek biharko partida hori irabazteko? Eibarrek nahiko puntu fuerte asko dekoz, naiz eta emaitzaldetik taularen erdialdetik behera egonez. Azkenean alde batetik joko asoziatiboan ondo aritzen dan talde bat da, eta bai egiten duena da alde batetik joko asoziatiboa, baina beste alde batetik ere joko zuzena egiteko ere jokalari askarrak ditu aurrean, bai Kundainandi, bai Arolarekin, orain fitxaketa berri bi egin dituzte, estatu batuetatik etorri dan jokalari bat eta Atletico Madridetik etorritako beste bat, eta azkenean aurrean be jokalari oso trebeak ditu, zelai erdian linea artean ondo jokatzen duten beste jokalari batzuk, eta adibidez bai Jon Partekiten eta baita batez ere Aida Esteberekin area kanpotik egindako jaurtiketak oso arriskutsuak izaten dira. Eta hori da nik uste Eibarregetik aldenduko nuena, ez? Egia da ere ondo lehiatzen duen talde bat da, emaitza beti oso justuak lortzen ditu, naiz eta galdu partioak ere, emaitzak beti oso parekatsuak egoten dira, eta bihar partida oso gogor bat ikusten dut, eta nik uste golak egondo diren partida bat, ez? Azkenean erasora joaten diren bi talde ikusiko ditugu lesaman, bai Eibar eta bai Atletik, badakigu naiz eta euskal taldeak defentsa lanari garrantzia asko emon, bi taldeak erasora doazen bi talde dira, eta nik uste golak ikusiko ditugula ere biharko partidan. Iraia, egunon, zeuri entzunde dekotzut partidu hau irabaztekoa da. Hau da, ambizioa daukan talde batek partidu batzuk irabazi egin behar dauz bai ala bai. Bizarkoa horretariko bat da. Nik uste azkenean zein dan zure helburuan jakinda, partidu batzuk irabazi behar dira. Orduan, egia da, liga hasi ginenean Championsa esala helburu bat. Badakizue aurreko urtean zer pasazan, eta aurtengo helburua esan Championsa. Zer gertatu da? Taldeak sentsazionak izan ditu lehenengo bueltan, emaitza onak izan ditu lehenengo bueltan, eta oraintxe bertan Championsa 5 puntura dekogu. Orduan, heltzen da momentu bat, non esaten dozu, zergatik ez dugu borrokatuko horregatik. Badakit oso zaila dela, baina posible bada zergaitik ez dugu horregaitik borrokatuko. Eta argi dau, borroka horretan sartzen zarenean oso talde gitxik dauzela borroka horretan, eta argi dau, bai beste eguneko partia Raioren kontra, eta bai orain Eibarren kontrako partia bat ez be etxean izan da, helburu hori lortzeko irabazteko partidak direla. Argi dau gero, arerio bat daukazula aurrean, eta ikusiko dugu lortzen dugun ala ez, baina gure buruan hori dau. Eta ganera, txapeldunen liga helburutzat ipinitze, baina gehiagizko presio barik. Bai, esan bezala ez, azkenean hasieran nik uste inork ez zuela pentsatzen Championsagatik borrokatuko ginela,
eta horregaitik ez daukagu presio gehiagirik. Azkenean nik uste motivazioa dala gehiago, eta, bueno, ambizioa ere, zergatik ez, jokalaria ambiziodunak ditugu, gu gorputz tekniko bezala ere, ba, bueno, ambizioa daukagu, eta, bueno, helburu oso zail bat aurrean izan da, ba, horregaitik borrokatuko dugu. Esan daiteke, Iraia, taldea dagoala denboraldiko momentorik gozoenean? Bueno, nik uste nahiko erregularrak izan garela. Eukidogu zor partidu batzuk igual erregulartasuna falta izan jakula, baina oso gitzitan. Taldeak bizpairu partidu kenduta, nik esango nuke bi partidu kenduta, partidu guztiak lehiatu dituela, beraz hor erregulartasun bat somatzen da. Eta nik uste liga hasieratik, nik taldea ondo ikusten dodala lehiatzeko gero partidu batzuk eduki dugu ez garela ondo ibili, baina naiz eta ondo ez ibili taldeak ondo lehiatu dau. Orduen ez nuke esango oraintxe bertan momentu honena dala, nik uste izan dala aurre denboralditik eduki dugun sentsazio bat. Amane, besterik ez? Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko.